Zoritxarrez, atzo publike dizen datuek, asteburu honetako datuek, argi eta garbi izan behar dugu. Oso txarrak eta prekupantiek diez. Datuen irakurketa eta interpretazio argize enbidu. Eta danok ulertu bidu, pandemize ez dela amaitzu, arriskuek segidu eitzen dauela, eta egoeriek alegine eitzen jarraituten espadun ez dauela hobera ingo. COVID-19 pandemiaren gaur egungo egoera kontuan izan da, Madalen egunean ez da jairik egongo beste behin. Pandemiaren zoritxarreko evoluzioak zuhurtziaz jokatzera bultzatzen du Bermeoko udala, beharrezko segurtasun neurriak hartuz herritarren segurtasuna bermatzeko. Herriko ostalariak ere egin dute bat udalarekin, bermeotarrei Madalenak erantzunkizunez ospatzera animatuz. COVID-19ak eragindako osasun krisiaren aurrean inolako jairik ez egitea erabaki da aurten ere. Udaletik azaldu duten moduan ez da erabaki erraza izan, baina gaur egungo egoerak ez du ahalbidetzen Madalen eguna ohiko legez ospatzea. Egingo dan gauze bakarra, ekitaldi instituzional arine eta zorrotza izango da. Hau da, tradizioeri jarraituz. Horrek ez da gure esan jairik egongo danik. Beraz, ekitaldi instituzionala bakarrik egongo da, ez da bizitarik egongo, ez elantxo bera, ez da mundekara, korporazioek urteroko tradizio hori beteko dau, eta bueltan etorriko da. Eta hori be, ikusiko da, zelan garatuko dan, evoluzioek aurrera eginala. Bermeok, bestalde, tabernetako, terrazetako eta txokoetako aforoak eta bertako portaerak zorrotz kontrolatuko ditu. Kontrola indartuko da eta ertzaintzarekin koordinatuta egongo da udaltzaingoa Madalen egun lasaia bermatzeko. Udalak herritarrei erantzunkizunez jokatzeko eta alegin berezia egiteko eskatzen die guztion osasuna jokoan baitago. Mesedez, gomendizuri errespetateko esaten dunari, maskariek eta esaten danin ipintzeko mesedez, gupen lan ingu du. Ez da, ostalaritzan erru ez da, sino que da, bezeruna. Euren konportamentu da. Guke bakarrik esaten dugu zein biden, eta eskala polizizepez. Asko kostatzen dazku gero bezeruri esati edo maskari mili, ezin zegat esarri zei baino gehiago, bezedez, errespeta. Jaietxeko giruek etorko diez jai giroko biek. Tabernak igiritzongo diez, bai bezedez esaten danien. Ez da sartzien gehiago, da ez da para bier Horrek dinot, gaztiek. Gaztiek, 18tik, 50 urtera, ez gaztiek danat diez. Da dana portaten diez, bardin. Hemen ez da Samir bakarri gaztiek. Orain, igual izango da egoerie, gaztien atxarra bai, danak. Hau da, mesue, danantzako. Danantzako, bardin pasan dazku zein egoizien, eguerditzen, edo gehuien. Eta mesedez, hauri izkalten dugu. Errespeto apurtzu bet, esaten dan geuzeri, kasu eitzeko. Kasu eitzeko, danonerako da. Danonerako da, eta hemen danok uduen bier, eta gudu akaba honegaz, akaba lehen bailen. Ez gau sufriten, ja, urte eta piku, gau sufriten, pilo bat, baina bueno. Da hori ze, Madalen egune, guke danok igiriku, bueno, bai, geure nebrizekaz, eta gero geuzekaz, eta mesedez, errespetue. Errespetue, eta kasu egin, tabernarizeri, kamererueri, atien dauenari, danari. Horrez gain, azken egunetako pandemiaren datuen evoluzio kezkagarri eta eskasa ikusita, udalak uztaileko kulturekintzak bertan behera ustea erabaki du, sortu daitezkeen arrisku egoerak ekiditzeko. Gitxienez, uztailerako antolatute egon dizen kulturekintzak bertan bera itxiko doguz, eta atzeratu egingo diez. Hau da, ez da gure esan, ez dugunik egingo. Itxarongo dugu pandemien evoluzioe zein jen ikusteko. Itxarongo dugu datuek hoberantz etorri daitzezen, eta hoberantz datozen einien, jungo gara barriro, adibidez, kaleko zini antolatute egondana, edo asteburureko antolatute egondan kontzertue, beste data batzutan antolatuten eta zeitzik, arrisku guniek ebite behar dugu zelakon, gentien pilaketak ebite behar dugu zelakon, botelloiek eragitie ebite behar dugu lakon, distantziek ez errespetatie ebite behar dugu lakon, eta datuek holan abalaten dauielako. Bai, guzti hori eta arazo horrek ebiteteko modu efektibuena eta bakarra responsabilidadezko jokabidie da. Geure eskuetan dau, bakotxan eskuetan dau. Bakotxan eskuetan dau egoerieri buelti motie. Bakotxan eskuetan dau debeku gehiago ez egotie. Bakotxan eskuetan dau kontrolik egin beharrez izatie. Geuk ardurezko jokabidie badakun, egoerieko berantzengo dau,
debekuek gerota gitxiago izango die eta normaltasunera alik eta harinau sartu nahal izango gara.